Horrengo ariketan, 8 txikian, ofizioka aritu beharko dira, talde bakoitzeko partaide bat. 8 txikian. Eta zuentzako gaiak, honela dio. Zu, Juanjo, mutil gaztea izango zera. Eta Andoni, neska gaztea. Ez bat ez bestea, ez dago gustora bere sexuarekin. Eta Asier, medikuaren gana hurbildu dira. Ez da, argi gelditu nun baita. Juanjo mutil gaztea izango da, Andoni neska gaztea, eta ez bat eta ez bestea ez daude gustora bere sexuarekin. Eta Asier medikuaren gana joan dira. Naiz ta buruan detan ni kriston trantzea, modan dago jadanik sexu aldatzea. Erabakidet ondo ni hormonatzea, zer iruditzen zaizu bititik jartzea. Naiz ta hoean gendu nahiko piztia, bere ondoan nintzen nahiko eztia. Ematen zidan honek zehukan guztia, zoropon konsulta hori nahiko garestia. Aspaldinek gaudezdu pentsatzen kaskoa, mutila izatea da zure asmoa. Bihartikan aurrera dauken arazoa, nik emango dizut gaur azken orgasmoa. Orgasmokin zabiltza nahiko potentea, aho zabalazea eta balientea. Nik orain egingo izut rebajen eskea, bi prezio baten egin gutzako merkea. Ajok erakutsi zidan zeukan honena, goean bazeukala honetxek hemena.
Naizta ni nintzan zegon eskarik, earrena hankartean jarri behar dut nik txurtena. Buztanak endu eta akabo otxoa. Zekin bete behar du Andreak ahoa. Ikusi bera dago Dariola malkoa. Bila eta bila da bilundago zuloa.